Bueno, Kirmen da Mikel, eskerrik asko gertatzearen, bueno, badakizue udan oginan berbetan, da azkarin zuk letri izen duen, da Mikel musiketzen dabil. Eta hemen elkartu gaz, botarren da zeikaten baieko unik, ordune galdera bat duzue, abesti zezelan sortu zan, la musika, eta guzti. Hori da, hon protagonismo laguntzen, eta zuek erantzun abizte gaudetuen, bale? Mila esker da. Vale. Eta kirmen posten azapaliko. Bai. Kaixo bioi, Kirmen Noriote, eta Mikel Gasteizen bizi zarete. Noiz nola eta zergatik elkartu zarete arabeskarrezeko abestia duteko? Mikel. Bueno, ideia sortu zen Ketxuren aldetik, eta bueno, ez, eskatu zigun kanta egiteko, niri alde batetik letra eta Mikeli musika, eta horrela sortu zen, gu segituan esan genion baietz, eta hori, prozesua izan da, lehendabizi musika egin zuen Mikelek, eta gero etorri da letra. Ze alegindu ginen aldrebes egiten, eta etzen ateratzen normalean egin izan dugu, letra egin eta gero musika, adibidez munduari begiratzeko kanta horrela dago eginda, edo kideari, edo azkena mundua eder, lehenabizi letra eta gero musika, eta oso ondo geratzen da. Baina, bueno, azken honetan, Mikelek proposatu zuen musika eder bat, zoragarria, eta haren gainean egin nuen nik letra. Bai, bueno, Kirmenek oso ondo esplikatu du, ez? Normalean prozesu hau izaten da bi norabidetan, bata izaten da letraren gainean idaztea eta bestea musikaren gainean. Eta Kirmenek eta biok hori egin du bizitzan askotan egin izan dugu, ez? Bi era horietan konposatu dugu elkarrekin, eta bueno, polita da, ez? Kantu bat, elkarrekin sortzea, ez? Nire kasuan batzutan bakarrik egitea tokatzen zait, eta lan hau konpartitzen duzunean, gauza berezia da, eta Kirmenekin, are bereziago. Nola honetan abestu bat, Mikel zu musika eta Kirmen zu hitza, bakoitza aparte, ala elkarri laguntzen diozue. Bai, Kirmenek eta biok, badara matzagu kantu batzuk elkarrekin, eta esango nuke, Kirmenen aldetik beti izan dela oso malgua, oso flexiblea bera. Eta danean beti hitz dit, bueno, mugitzen edo behar izan denean, batzutan ez da behar izan, eta letra geratzen da dagoen bezala, ez? Baina, normalean konpartitzen dugu gure pentsamenduak eta proposamenduak. Zertzen dut hori, Kirmen ez dela oso bai hori zabal eta eskuzabalekoa, eta eskuzabala, inoiz baino izan da, zer eta batzutan moldatzen usteko. Bai, letra bat edo, kanta bat osorik idaztea, bada joan etorriko bidaia bat. Zuk imaginatu berak Mikelek kasu honetan egin du musika, gero letra bat egin nuenik, baina gero letra hori sartu egin behar da ondo musikan, ez? Izan behar da hola gauza likido bat, ez? Nolabait, fluidoa, eta hori lortzeko, igual hitz batzuk aldatu behar dira, edo tokiz aldatu behar dira hitzak, eta prozesu hori oso polita izaten da. Nik oso gustoko dut hori, ez? Nolabait, ideia ematen duzu letraren oinarri bat, eta gero bion artean moldatzen dugu dena. Eta hori oso garrantzitsua da, azken puntu hori, ez? Detaile guztiak zaintzea, ze detaile guztiak zaindu behar dira. Mikel,
zure soinua batzutan estalduragatik dan, edo mikroa ez daukazulako garbi, a ber, posible da, bale? Hobeto hor? Bai, oso ondo. Vale. Kaixo bioi, zuetaz gain, norbaitek gehiago parte hartu du abestia osatzen? Eta zer ritmo eta doinu dauka abestiak? Nolakoa da? Kontita alda? Bai. Venga, Mikel. Bueno, bai, a ber, sortu nuen kantua, melodia, eta egitura, sortu nuen pianoarekin, eta horixe bialdu nion gero Kirmeni, ezta? Baina gero hor dago produktore baten lana, eta produktorea da Koldo Uriarte, Arabarra, Arraiakoa, Gasteiztarra baita ere, eta gure laguna, eta nirekin taldean pianoa jotzen duena, eta gainera produktore lanak egin dituena. Eta berarekin batera gero daude beste gonbidatu batzuk, ahots ezagun batzuk bilduko zaizkigu, aurrerago botako dizkizugu, igual elkarrizketa honetan ez, baina baditu ahots gonbidatuak, eta gero musikari gonbidatuak ere bai, ez? Beraz, musika nik sortua, Kirmenek letra sortua, baina gero talde lana dago atzetik, traineru bat dago guzti honen atzetik. Hori da, traineru lana. Kaixo bioi, euskara esun txikia gaixo burua, eskutik eskura, doan zu txikia. Nola sortu zen ideia, eta zer nahi duzue kontatu nahi duzue hitzonetik? Bueno, badago kezka bat euskaldunon artean, eta da, euskara jakin bai jendeak ikasi egiten du, baina gero ez duela erabiltzen, ez? Eta kezka horri helduta, egin dugu kanta, ez? Orduan, kantan esaten dena da, euskara oso hizkuntza zaharra dela, ez? Pentsa hor, hasieran erromatarreak eta aipatzen dira. Eta garai hartatik, euskaldunak daude. Eta kontatzen da gainera, egoera zailak bizi izan dituela hizkuntzak, ez? Bai erromatarren garaian, gero Erdi Aroan, gero Gerra Zibilean, hainbat egoera kontatzen dira. Baina, baita ere, indartsu ere izan dela garai batzuetan, ez? Pentsa, Gasteizen Landutxi izeneko italiar batek 6.000 euskarazko berba bildu zituen, ez? Eta duela 500 urte. Eta hori ikaragarria da, hori da gauza handi bat, ez? Zenbat hitz egiten zen Gasteizen garai orduan, garai hartan euskara. Orduan, garrantzia eman nahi izan diogu hitz egiteari, euskaraz hitz egiteari. Euskaraz hitz egiten bada jarraituko du bizirik hizkuntzak, bestela ez. Ez da nahikoa jakitea, erabili egin behar da. Ez bada erabiltzen, hil egiten da hizkuntza bat, ez? Eta horregatik, zu txikiarena, ez? Belaunaldi, pasatuz joan den, altxor txiki hori, ez? Dela euskara. Erabili egin behar dena, eta erabili delako oraindik bizirik dagoela. Nire ustez letra, oso politia da, estoikoa da, batetik ospakizun baterako eginda dago, araba euskaraz deitzen dena, baina bestetik mezu oso potentea eta bere baitan, eta hori oso importantea da gaur egun. Ez, transmisioari begira, ze importantea den Kirmenek izan duen guztia, eta ze importante den gogoratzea, euskara bizirik egotea, milaka eta milaka urtetan zehar, ze gauza handia den eta ze miraria den. Miraritik gertu dago. Eta mirari hori egunero gertatzen da, eta ni beti pentsatzen dut mirari horren parte garela, ez? Eta egia da mirari bat batzuetan oso nekeza dela, batzuetan kostatzen dela euskaraz bizitzea eta bizitzen saiatzea egunero, baina
lan horren atzetik eta neke horren atzetik gero badagoela sari bat eta dala hori. Mirari baten parte garela, ez? Saiatu behar gara mirari hori egonkortzen eta ezain mirari izaten eta errezagoa izaten euskaraz bitzitzen, ez? Baina ondo dago, firmenek esaten dituenak oso gauza importanteak eta politiak dira. Arritzu Zabi Markel eta Arritza bideoklipeko aktoreak izan ziren. Gustatu zaizue? Nola? Entzun duzu galdera? Ez! Venga, errepikatu. Arritzu Zabi Markel eta Arritza bideoklipeko aktoreak izan ziren. Gustatu zaizue? Bai. Ikusi duzue? Ez dugu ikusi, ez dut ikusi. Ikusi dut, orain dela gutxi ikusi dut. Gaur batzar nabil eta halako batean ikusi izan dut, zirriborroa, eta bueno, bai, ikusi ditut protagonistak, eta egia esan aktore lan bikaina hiena, zorionak. Bueno, ni desiatzen ikusteko. Segarla, horregoa? Nik dakinen euskaraz idatzita beten duzue, nik joken ere itzen euskara zara. Bai, jakina. New Yorken euskaraz egiten dugu, guk etxean behintzat, eta euskaraz bizi gara. Gaur egunean errezagoa da euskararen munduan jarraitzea, hori ez, internetari esker, begira nola gauden orain. Eta gainera, bueno, ni beti izaten dut, ez naizela atera Euskal Herritik, ze hor nago, ez? Euskaraz idazten jarraitzen dut, kanta hau egin du orain, beste ekimen batzuk ere bai. Orduan, barruan nago, eta gainera, hemen egonda ere, nik uste dut lagundu egiten dudala euskal kultura zabaltzen, ezta? Eta territorio berriak irabazten euskararentzat. Orduan, bai, euskaraz egiten da New Yorken, bai. Noiz erabaki zenuten musikari eta idazle izan nahi zenutela? Zer da zailagoa? Zer da zailagoa? Zer da zailagoa, zer baino? Musikari idazle baino? Biak. A ber, nik erabaki nuen, orain dela 27 urte, erabaki nuen irakaskuntza utzi eta profesionalki bizitzen saiatzea musikatik, ez? Baina, bueno, manera matzan, azkenengo urteak, orduko urteak, pentsatzen, hori, nire tokia ez dela irakaskuntza, naiz eta atsegin izan irakaskuntza, ez? Maite nuen, baina gehiago maite nuen musika eta kantuak egitea. Eta erabaki hori hartu nuen, ez? Bizitza erabaki bat, eta nire bizitzako erabakirik importantenaz, bizitza aldatu zidan, eta ustez behintzat zoriontsuago bizi izan naiz, edo behintzat ni zoriontsu bizi izan naiz hartu nuelako, ez? Ez da erreza izan, eta egunero berritu behar da ametsa, baina, bueno, badira ja urte batzuk hasi ginenetik amets hori egia bihurtzen. Bai, nik erabaki nuen idazle izan nahi nuela institutu garaian. Pentsa, zure baino pixka bat beranduago, ez asko, Eta, bai, bigarren hezkuntzan. Bueno, gogoratzen naiz gainera, erabaki nuenean, orduan bi lerro zeuden, letretakoa eta zientzietakoa, eta pasatu nintzen zientziatik letretara, eta fizikako irakaslea etorzitzaidan, esanez, bueno, zoratuta zaude, zergati nahi duzu letretara pasatu, ez duzu etorkizunik eukiko, idazle bezala, eta, bueno, nik ez nion kasurik egin, hasi nintzen latina ikasten gauza horiek, euskal filologia egiteko,
eta gero Euskal Filologia Gasteizen egin nuen, juntatu nintzen Mikelekin eta beste lagun batzuekin han Gasteizen, eta bueno, gau batean, ibili nintzen, ETB-en eta lanean eta gauza horiek egiten, baina gau batean Mikeli bodegoian, taberna ere gogoan hartzen dut, esan nion, Mikel, ni idazle profesionala izango naiz. Eta berak esan zidan, bueno, ondo, eta ez baduzu dirurik nik utziko dizut. Pentsa zenbat diru izango zuen, orduan Mikelek nire usteko moduan. Ni eskuzabal, Kirmen. Oso eskuzabal. Apurra banatu, akizu. Hori da. Orduan horrela bilakatu nintzen nire idazle profesional, eta bueno, pozik nago erabakiarekin. Bai. Kaixo bioi, zuek biak bizkaitarrak zarete, baina Gasteizen eta Arabarekin aspaldi dituzue erlazioa, ezta? Eta Araba euskarazekin? Bueno, Kirmen eta bio bizkaitarra gara, baina Gasteizen ezagutu ginen. Gasteiz egon espalitz hor, gure artea, ezagutuko, igual ez genuke izango orain dugun harremana. Hori da. Garen lagunak eta euskalo, Gasteizen urtean oso importante izan da. Gasteizen ezagutu izan ditu Gorka eta Ketxu, eta ezala beste lagun batzuk, Ketxu bera behondarrutarra, Gorka ez dut uste Gasteiztarra denik, Aiotu ez behintzat, eta, gur ezagutu ginen jende bat, ez ginenak Gasteiztarrak, baina Gasteiztarrak egin ginen, zentzu batean behintzat, eta bueno, ez dakit, nik hori da, Gasteiz niretzat da toki afektibo bat, toki fisiko bat baino gehiago, naiz eta bertan bizi naizen, nire harremana hiriarekin ez da fisikoa, oraindik ere ez da fisikoa, gehiago da afektiboa, nire laguntasunak eta bizi diren tokia da, eta momentu zula egiten du. Fisikoki badira beste toki batzuk ere garrantzia handia dakatenan ere bizitzan, Eta batzuk ez daude Euskal Herrian ere, ditu Kirmen non bizi da. Baina, bueno, Gasteiz toki importantea da, bai. Eta Araba euskarazekin, ni egonda nago jaietan, jotzen ere egonda nago, La Pueblan, eta orain ez dugu horatu, baina pare bat alitan jota nago, uste du La Pueblan, biak, eta gero, festaz gozatzen baitare egonda nago, sarri, beraz, badu harremanu. Bai, bueno, niretzat Gasteiz ere da pertsona egin nintzen tokia, eta idazlea egin nintzen tokia. Orduan pentsa ze garrantzitsua den, bueno, azkenean herrian egon nintzen, unibertsitate garaia arte, baina, bueno, dut lotura afektibo hori Ondarrurekin, baina gero Gasteizen egin nintzen ni neu pertsona moduan, eta oso libre sentitu nintzen tokia izan zen Gasteiz. Garai hartan Gasteiz oso mugitua zen, mugimendu handia zegoen, euskara ere hazten ari zen, garai bat zen, ez zen hainbeste euskara hitz egiten, gu ara joan ginenean, eta orain ikusi da, nola hasi den euskara, eta bueno, nola sartu den gizartearen alor guztietan, eta hori oso pozgarria izan da, hazkunde hori guk ikustea, oso polita. Eta baita ere, mugimendu sozialetan, gaztetxean, insumizioan, hori kontatuko izue Ketxuk eta Gorkak zer den. Baina, hainbat mugimendutan egon ginen, eta horrek ere egiten zaitu pertsona moduan. Oso importantea da, jendeak ez dio garrantzirik ematen askotan, gaztetxo mugimenduei, baina gero asko ikasten duzu, eta nik hori onartzen dut. Eta gero Araba euskaraz, beti da nik, nik ikastola batean ikasi nuen, zuek bezala, Ondarruko Zubizarri ikastolan, eta oso pozik gainera han ikasi izanaz, eta hezkuntza polit bat eman ziguten, maitasun askorekin.
eta euskararenganako maitasuna ere han hartu nuen. Eta gero, ia urtero joaten ginen arau euskarazera, eta da txikitatik izan dudan harreman bat. Eta orain, oso pozik, kanta egitearren. Martxoaren 28an aurkeztuko duzue arau euskarazeko abestia Gasteiz. Hor entzungo da lehenengo aldiz zuek sortu duzuela. Urdure jartzen zarete guk azalpenak egiten ditugunean bezala? Prentsaurrekoetan eta, asko egin izan ditugu bizitzan, baina, jendaurrean hitz egiten duzunean, normalean, pixkat urduri jartzen gara. Urduri edo tente, igual urduri ez, baina erne, ez, zuek zaudeten bezain erne. Urduritasuna nolabait moldatzen doa bizitzan zehar, ez? Ze urduri egotea ez da agradablea, beraz, ez duzu nahi, gaizki egon nahi, hori domestikatzen asmatzen duzu, eta orain ez naiz jartzen urduri. Kontzertutan, jartzen naiz bestera batera, baina ez da urduri hitza, ez? Baina egun horretan, gongo gara, emozioz beteta, kantua eta nire kasuan, kontzertua egiteko, ez? Biak eta Kirmenekin konektatuko gara gaur bezala eta zerbait berezi egingo dugu. Bai, desiatzen aurkezpenerako. Venga, zirengo aldera. Gaztira ikastolara etorriko zarete egunen batean, niri bizita egin eta abestia gurekin abestera. Ni gustura joango nintzateke. Asko maite dut gainera Euskal Herriko alde hori, ikaragarri gustatzen zait, horko paisaia eta horko jendea, ze jende majoa zareten, benetan, eta sortu duzuen giro hori, ez da, euskararen alde, oso polita da, oso adibide polita, zer egin behar den Euskal Herrian, zuek ematen duzuena. Ze ez da erreza hain hegoaldean eta zuek egiten duzuen lana. Ordua benetan eskertzen dizuegu egiten duzuena, zuek, zuen gurasoek, ikastolak, oroar, eta bai, nahi duzuenean joango gara, eta, gu kantatzeko eta ez dugu inolako arazorik, Naiz eta nik ez dut ondo afinatzen, baina ez dugu arazorik, eta ardo pixka bat edateko hortik, ere ez. Beraz, badakizu zer egin behar duzuen, ardoa lortu eta hori badaukazue, nahi beste? Eta jatekoa ere, mesedez, ez? Bila esker, zuen parte hartzearen eta Kirmen, hemen egon da zaude, bi edo irubi. Bai. Garmendia eta Zaldun bentzarekin, bai. Eta berriko liburuak idazten zenituenean da, berda? Eta Mika ere konbidatu dago, nahi duenean hona etorri, eta badakizue, Amari Merina bazauditzuela ondarru. Hori da. Plazerra.